Guk harreman handia daukagu itsasoarekin, ni arrantza familia batetik nator, eta Silbina etorri zanetik Ziburun bizi da, iparraldean. Eta harreman handia daukagu itsasoarekin, itsasoarengandik gertu egotea asko gustatzen zaigu, itsasoak asko eman digu, ez? Eta aproposa iruditu zitzaigun arrantza herri batean kokatzea gure pertsonaia eta gure historiako familia, ze uste dugu arrantza herriek eta herri txikiek, kostako herriek, tradizio oso estuak dazkaten herriak diala. Eta guk nahi genuna zen gizartea bitarra dala argi utzi, ze gauza askotan pauso asko eman ditugun arren, uste dugu gure begiradak edo gure sozializatzeko garaian oso zaila dela begirada hori genero ez bitar batetik ateratzea. Pelikula ikusi duen jende asko etorri zaigu galdetzen, baina zer da, neska edo mutila. Azkenean horrek, niri gustatzen zait hori galdetzen digutenean, ze horrek argi uzten du gure mundua ulertzeko moduak exigitzen dula jakitea zer dan persona bat, zer dan identitate bat benetan zer dan. Orduan, gizarte bitar hori irudikatzeko herri hau aukeratu genuen, Donibanen rodatu genuen pelikula. Eta, tradizio bat irudikatu dugu, tradizioa inventatu egin dugu, antortzen jetxieraren tradizioa eta inventatu egin dugu, baina gure ideia zen gizartea benetan nola arau hauek, nola diran bitarrak eta dikotomia hori irudikatzea zen gure helburua. Bai, gizarte bitar horren iruditeria edo eraikitzeko egin duguna da tradizio hau asmatu dugu edo da arrantza gizonak menditikan jaisten direla antortxekin eta emakumeak eta umeak behian gelditzen direla arraizopa edo tradizioaren parte da arraizopa hori prestatzen, ez? Ze gertatzen da, 16 urte betetzen dituzunean, herri horretan mutilak edo gizonezkoak eskubidea dakatela arrantza gizonekin menditikan jaisteko eta 16 urteko neskatilek jasotzen dutela bere ama edo amonarengandik errezeta hori. Orduan, hori da pixka bat simbolikoki nola guk askotan tradizio asko heredatu egiten ditugun, ohitura asko heredatu egiten ditugun eta askotan arauak ere heredatu egiten ditugula, ez? Hori izan gure ideiak. Azkenean korto batean ez dizu ere zainbesteko denbora ematen zerbait hain sakon garatzeko eta iruditu zitzaigun oso zinematografikoa zela, suakin nola jaistezian gizonak, gauez, emakumeak eta umeak behian gehatzen ziala, iruditzen zitzaigun irudi aldetikan ere potentea izango zela eta hola sortu zen. Bai, isiltasunarena egia da autu bat izan zela, gure pertsonaia nagusiak ez genuen asko hitz egitea nahi, ze, uste dugu keinuekin, begiradekin eta berak bere bizikletarekin herria erakusten digun hein hortan askoz gehiago esango zigula hitzekin baino. Eta, azkenean egia da, personaje hau nahi genula kokatu bi mundu edo mundu bitar horren erdian eta ez dela gure intentzioa ez zela posizionatzea. Gure intentzioa ez zen trans esperientzia bat kontatzen zuen historia bat egitea, baizik eta historia ez bitar bat. Bai, egia da, soinuaren tratamenduari buruz ere asko hitz egin degula, ez? Korto egin baino lehen eta rodajean eta baita postprodukzioan bai. Irudikatu nahi izan dugu familia euskaldun bat hitz asko erabiltzen ez ditun familia bat. Esan dezakegu ez begiradekin eta komunikatzen den familia bat, ze pixkat, gure esperientzia ere hola izan dalako. Eta soinuaren mundu hori edo mundu sonoro horren eraikuntzan postprodukzioan asko landu dugu ze sugarren hotsa, itsasoaren hotsa, bizikleta, eta elementu guzti hauek sortzen dute pixka bat zazuren mundu hori. Eta zazuren mundu hori azkenean beste aberastasun baten eman nahi genion, ez genion mundu bitar horren ezaugarririk eman nahi, horregatik sortu dugu pixkat atmosfera desberdin hori. Donibanen rodatzea gure erabakia izan zen, oso herri polita iruditzen zaigulako, eta egia da, herritarren aldetikan kriston harrera eduki degula, adibidez, bertako emakume batek sareak, arrantza sare pila bat utzi zizkigun, arteko material pila bat, bertan elkarte batean rodatu genuen eta bertan sortu genuen edo arteko departamentuek kriston lanaren ostean etxea sortu zuten, hori esan nahi dut, hori
ez da benetako etxe bat, elkarte bada berez, eta behekin zuten kriston lana, eta egia da, gero, azkeneko sekuentzian dauden figurante guztiak, denak gure lagunak, ezagunak, familia, eta gure bide lagunak direla, ez? Eta, bueno, denak kriston gogoarekin etorri zian, abestia ikasi zuten, toma pila bat egin genitun, nahiko komplikatua izan zen, ze, bueno, eguraldiaren pendiente gauden, aurreko egunean kriston egualdi txarra intzulako, seta edo dekoratua inundatu zitzaigulako, ze itxasoaren gainean geunden rodatzen, eta marea biziak zeuden, eta orduan ura, bueno, itxasoa igozan, eta set guztia inundatu zitzaigun, eta hurrengo egunean rodatu genuen figurazioaren sekuentzia potolo hori, oso ordu komplikatutan, ze azkenean iluntze ordua zen, eta orduan, bueno, bakizu ez, zinean beti ibiltzea presaka, eta jendeak oso ondo erantzuzun. Gero egia da, Bilbon estrenatu genunean figurazio bezala parte hartu zutenak etorri ziala, bueno, oso pendiente, oso pozik, eta ni, bueno, eta Silvina eta biok oso eskertuta, ez? Esan diegu, pelikula gehiago etorriko direla, eta figurazioa beharko dugula, beraz, prestatzeko.